Oso ongi. Egun on guztioi, prest baldin bagaude hasi egingo gera. Atzekaldean ikusten duzuen bezala gaurko komunikazioak Adinberri du gai nagusi. Nerekin daude alde batetik Maite Peña gizarte politikako diputatua eta beste batetik baita ere Rakel San Sebastian Adinberri Fundazioko zuzendaria. Eta hiruon artean saiatuko gara, Adinberrien gaur egungo egoera pixka bat zuenganatzen, eta batipat gaur nahi genuena da plazaratu berri oso on bat Adinberriren inguruan, eta da estatuko portuek desafektazio prozesuan behin betiko okeia eman diotela ja Adinberriri, desafektazio ikuspegitik nioan bezala. Beraz, guretzako tramitazio administratiboaren ikuspegitik, argi berdea jaso du estatuko portuen ikuspegitik Adinberrik, eta hori guretzako da gaurko berri importantena. Aste hontan bertan, aurreko egunetan bertan jaso dugu berri on hori, eta aurretik ere egin ditugu urrats dexente, dakizuen bezala, adibidez, eraikuntza proiektua bera esleitzeko eta gure prozesuak eman ditugu, komunikazioak egin ditugu, baina tramitazio administratibo hau ezinbestekoa zen guzti hori aurrera ateratzeko. Alegia, lurra behar genuen, lur horretan gero gainean eraikitzeko. Eta alde horretatik behintzat berri oso ona. Esan, gu ja legealdi hasieran, 2016an ja, gogoan daukat joan ginela, egin genuela, azaroaren hogeita lauean, azaroaren hogeita lauean ja joan ginen, estatuko portuen sedera Madrila, eta han bertan, Adinberriri buruzko planteamentua egin genien. Bertako Pepe Llorca zan, presidentea, estatuko portuen presidentea garai hartan, 2016an, eta garai hartan ja eskatu genien zein izango zan formula egokiena, lur horiek edukitzeko, dakizuen non dauden, Trintxerpe aurrean, Herrerako zonaldean, zona portuarioan daude lur horiek, eta orduan haiek esan ziguten, desafektazioa ezinbestekoa izango zala mota hortako aktibidade bat bertan egiteko. Eta orduan ja, irizpide hori edukita, bilera hartan, 2016ko bilera hartan, jarri genuen ja, gure partetik, makinaria martxan administrazioan, eta 2018ko urtarrilean bertan, Pasaiako, portu agintaritzari eskatu genion, desafektazioa martxan jartzea. Eta urte hortan bertan, iazko, martxoan, Pasaiako portuaren administrazio kontseiluak eskatu zion estatuko portuei desafektazio prozesua martxan jartzea. Beraz, ikusten duzuen bezala, 20hamaseian hasi zen proiektu bat ja, o prozesu bat, 2018ko martxoan ja, Madrilera joan zen espedientea, eta gaur jaso dugu horren erantzuna. Eta erantzuna da baiezkoa. Beraz, desafektazioa dagoeneko ja onartua dago. Eta horrekatik, guretzako oso importantea zen, alde batetik esatea, ja argi berde hori badaukagula, Pasaian proiektu hori martxan jartzeko, eta beste aldetik, aprobetxatu nahi genuke baita ere, esateko une honetan nola dagoen proiektua, eta horregatik dago baita ere Rakel eta Maite, nirekin. Nik, esan bakarrik, guretzako behintzat, urrats administratibo hori ezinbestekoa zala proiektu aurrera ateratzeko, eta beraz guretzako funtsezko notizia dela gaurkoa, hori lehenik eta behin. Bigarren, desafektazioko orubea izango dala 4.747 metro karratukoa. Hori da, portuko, agintaritzak eskaintzen digun lur desafektatua, guk hor bertan, exekuzioa aurrera ateratzeko. Terreno horiek foru aldundiari, eskainiko zaizkio, foru aldundiak edukiko ditu beraz bere obra aurrera ateratzeko, zentru hori egiteko. Eta, guk, modu paraleloan, 2019ko otsailean aurten, ja eraikuntza proiektuaren esleipena egin genuen ja, idazteko. Proiektu hori edukiko dugu uda bueltan, eta proiektu hori aztertu ondoren, aurreikusten dugu aurten bertan 2019ko azkeneko hilabeteetan, dagoeneko ja obrak martxan hasiko direla. 26 hilabeteko iraupena edukiko duten obrek, guk aurreikusten dugu. Adinberriren instalazio guztiak martxan egongo direla 2022an. Aurrekontuak danak gogoraziko dizuet, oharrean edukiko duzue, baina gogoraziko dizuet, 32 milioi euroko aurrekontua duela. Dakizuen bezala, proiektua oso anbiziosoa da, azpian parking bat daukalako, 425 plaza izango dituena. Gero, eraikuntza superfizie osoa ia 27 mila metro karratukoa izango da, 26.900 metro karratukoa azalera, denera. Eta, 120 plazako egoitza bat izango du, 25 apartamentu tutelatu eta eguneko zentrua. Gainera, eta horren inguruan, Rakelek berak ere aipatuko du, baino, berrikuntza unitate bat edukiko du 500 metro karratukoa. Horri ematen diogu importantzia handia, horrekin, etorkizunerako gizarte politikak batik bat gure sektore ekonomikoarekin da berrikuntza sektorearekin lotzeko tresna edo helduleku nagusia izango delako berrikuntza innovazio hori. Eta, bertako inguruko, hor argazkian ikusten duzuen bezala, inguruko Trintxerpeko zonalde urbanoarekin integratuta egongo da erabat, eta horretarako hori hortan laguntzeko taberna bat izango da, gero udalak edukiko ditu baita ere, lehen mailako atentzioa, emateko gizarte politiketan, emateko bere instalazio batzuk, eta, herriko zenbait elkarteak ere euren egoitza edukitzeko aukera edukiko dute Adinberriren instalazio guzti horietan. Guk dakizuen bezala nahi duguna da Gipuzkoaren berrikuntza ahalmena zahartze prozesuari, begira ipintzea. Guk uste dugu Gipuzkoak bai arlo zientifikoan, teknologikoan eta baita ere industrialean eta ekonomikoan izugarrizko ahalmena daukala berrikuntzarako, eta berrikuntza aspektu hori zahartze prozesuari lotzea guretzako funtsezkoa da. Zergatik, etorkizunari begira Gipuzkoak duen arazorik eta erronkarik importanteena delako bere zahartze prozesua. Beste, hainbat arlorekin lotuta dago, baina zahartze prozesu hori hain da, importantea, hain da intentsoa, horren, eragin handia egingo dio gure gizarteari, guretzako funtsezkoa dela estrategia bat edukitzea. Beraz, eraikina importantea da, baina batik bat importantea da estrategia bat edukitzea. Adinberri estrategia bat, edukitzea guretzako funtsezkoa da, zahartze prozesu horri, erantzun positibo bat emateko. Guk uste dugu, zahartze aktibo bat, osasuntsu bat, baita ere balioan ipintzen duena, pertsona adinekoa gure lurraldean, bere ekarpena egin dezaion baita ere gure gizarteari, hori guzti hori guretzako funtsezkoa da. Perspektiba berritzailea izango du, eta, niretzako amaitzeko, beste ideia bat da, Pasaiaren biziberritze prozesuan urrats oso importantea izango dela baita ere. Legealdi honetan urratsak egin ditugu bata besten atzetik, Pasaian eta hori izan da baita ere azken 4 urteetan guk egin dezakegun irakurketa positiboa baita ere ez. Pasaian alde batetik, uztailan bertan, ireki zen Hondartxoko pasealeku berria. 2018ko iazko azaroan bertan, inauguratu zen baita ere, Trintxerpe eta, Topoko, Herrerako topoaren, lotura hori, lotura peatonala eta, txirringentzako lotura hori. Eta, guk ez dugu ahaztu behar azken egunetan eduki dugun berri positiboa baita ere, eta da, apirilean bertan hasi direla obrak lonja berritzeko eta lonja aurreko plaza bera ere zahar berritzeko eta beraz herritarrentzako, arnas berri bat eduki dezaten baita ere, ez. Beraz, Adinberri izango litzateke laugarren mugarri importantea, nik esango nuke, dagoen puntuan ikusita erdi-erdian dago, ez? Orduan horrek, egingo dio oso ekarpen importantea, hasi, bueno, esan dezakegu pixka bat, orain, paseabidea egindan Gomiztegiko bide gurutze edo rotonda hortatik, eta Hondartxorainoko ibilbide guzti horretan egiten ari diren eta egin diren aktuazio guzti horietan Adinberri izango da mugarri importantenetako bat Pasaiaren biziberritze prozesuan. Por lo tanto, hablamos de que contamos el día de hoy con una noticia que para nosotros es fundamental, el hecho de que por parte de Puertos del Estado se ha comunicado ya la aceptación de la desafectación de los terrenos en los que se va a construir Adinberri. Son terrenos de Puertos del Estado. Nosotros ya comenzamos a principio de legislatura, hacia 2016 ya hicimos una primera reunión a finales de 2016 con Pepe Llorca, que era el presidente de Puertos del Estado en aquel momento. En Madrid estuvimos sondeando con Puertos del Estado cuál sería la mejor fórmula para la implantación de Centro Adinberri en terrenos portuarios, y en aquel momento ya en 2016 se nos comunicó que la desafectación era la única fórmula. Con lo cual comenzamos toda la tramitación y ya en enero de 2018 solicitamos a la Autoridad Portuaria de Pasaia que pusiera en marcha el proceso de desafectación. Y ya 2 meses después, en marzo de 2018, el Consejo de Administración de la Autoridad Portuaria de Pasaia solicitó esa desafectación a Puertos del Estado en Madrid. Y hoy contamos con la respuesta oficial de Puertos del Estado, una respuesta positiva, con lo cual ya tenemos la desafectación absolutamente aprobada desde la perspectiva de la Administración del Estado. Hablamos, por lo tanto, de que en este momento la Diputación cuenta con los terrenos para que se pueda comenzar la obra en Pasaia, en los terrenos del Puerto del Estado, para la construcción de Adinberri. Hablamos de una parcela de 4.747 metros cuadrados junto al muelle del Hospitalillo. En esa parcela se va a construir un aparcamiento subterráneo y sobre ese aparcamiento subterráneo se construirá ya el edificio de Adinberri. Nosotros en febrero de 2019, este mismo año, ya pusimos en marcha, adjudicamos la redacción del proyecto constructivo de Adinberri, que cuenta, como decía, con esas dos fases, el parking y encima el edificio. Pensamos que a la vuelta de verano contaremos ya con ese proyecto de construcción y las obras arrancarán a finales de este mismo año, con una duración de 26 meses, con lo cual contamos y estamos seguros de que, cumpliendo los plazos de la obra, en 2022 estará terminada Adinberri en Pasaia. Es un presupuesto de 32 millones de euros, una superficie total de 26.900 metros cuadrados en superficie, como decía. Es, por un lado, una residencia de 120 plazas, también un espacio para 25 apartamentos tutelados y un centro de día. Ese sería, desde la perspectiva de las políticas sociales, el ámbito básico. Pero también contará con una unidad de innovación de 500 metros cuadrados, que es fundamental para nosotros, sobre todo para darle un componente de innovación a la estrategia de Adinberri y la conexión con el ámbito de la industria, la empresa y la innovación de Guipúzcoa. Pensamos que esa conexión va a dar muchísima proyección a la estrategia de Adinberri en la medida en que estamos convencidos de que el ámbito de las políticas sociales, el tercer sector, las entidades del tercer sector, van a conectarse con el ámbito de la empresa y de la innovación del territorio de Guipúzcoa, y esa combinación para nosotros es explosiva. El hecho de que el conjunto del territorio, en su capacidad de innovación, se vuelque a la estrategia de lograr un envejecimiento saludable en Guipúzcoa, para dar respuesta al reto más importante que tiene en este momento Guipúzcoa y el conjunto de Euskadi, que es el del envejecimiento de su población. Ese proceso tenemos que abordarlo de un modo positivo para lograr un envejecimiento activo, saludable y de valor, para que las personas mayores contribuyan también, como el resto de generaciones, al bienestar del territorio de Guipúzcoa y a su avance. Es un centro que estará integrado en el entorno urbano, en la propia fotografía se ve, está junto a Trintxerpe, para eso contará con una plaza, contará con una cafetería, con locales de atención primaria para el ayuntamiento y también con locales para diferentes asociaciones del municipio de Guipúzcoa. Simplemente acabar diciendo que esta legislatura se han producido una serie de hitos en la regeneración de Pasaia. El primero, modesto pero muy importante, fue la inauguración en julio de 2018 del Paseo de Ondartxo, junto al museo, Albaola. En noviembre de 2018 se produjo la inauguración de la conexión peatonal y ciclista entre la estación de Topo de Herrera y Trintxerpe, una infraestructura clave para ese proceso de regeneración. El 25 de abril de 2019, por lo tanto hace una semana, han comenzado las obras de ya finalización, de renovación definitiva de la lonja de Pasaia y también de la plaza que está frente a la lonja de Pasaia. Y eso, desde la perspectiva también urbana, va a ser un paso muy importante en ese proceso de regeneración. Adinberri sería el cuarto movimiento relevante de regeneración en una zona clave. Y por eso también le damos mucha importancia a la puesta en marcha de esta obra. Hortik aurrera, ba, igual Maitek pixkat jorratuko du nik esandako pixka. Bai, eskerrik asko, Markel. Bueno, ba, guretzat, batez ere, ba, gizarte politikako ikuspuntutik, ez, eta diputatu nagusiak azpimarratu duen bezala, Adinberri estrategia oso garrantzitsua da, nik esango nuke funtsezkoa dela, batez ere, ba, etorkizunean, ba, gizartearen zahartzearen, ba, aurre egiteko, ez? Eta aurre egiteko beti ere, ba, ikuspuntu positiboa dugula. Proiektu honek beti izango du pertsona ardatz nagusi, horretarako, ba, ezaugarri batzuk ditu. Nik bi azpimarratuko ditut. Lehenengoa, lehenengo eta bigarrengo arreta txertatuko dira zentro berean, alegia eta diputatu nagusiak esan duen bezala, eguneko zentroa, etxe tutelatuak, egoitza bera eta batez ere gizarte zerbitzuen arretagunea leku berean egongo dira, batez ere, ba, arreta jarraitua emateko, eta hau, ba, modelo eredu ikuspuntutik oso garrantzitsua da. Bigarren ezaugarria da, egoitza berria herri guneetan kokatuko dala, diputatu nagusiak esan duen bezala, eta horrekin batez ere belaunaldi arteko lotura edo erlazioa emango da. Hori ere, ba, etorkizunari begira guretzako funtsezkoa dala, eta horregatik ari gea lantzen, ba, arlo hau, batez ere udalekin. Eta, yo diría que, sobre todo, desde el punto de vista de la atención, lo que supone esta estrategia a la hora de hacer frente al reto del envejecimiento de la población y a la hora de hacerlo desde una perspectiva positiva, supone una oportunidad de avance en el modelo de la atención. Y esto es muy importante, ¿no? Queremos avanzar desde un modelo institucionalizado, un modelo más hospitalario hacia un modelo más doméstico, un modelo más adecuado a las, no solamente el cubrir las necesidades básicas de las personas que están en nuestros centros, sino que también en cubrir las necesidades básicas de las personas, atendiendo a sus particularidades, a sus deseos y a sus preferencias, ¿no? Y esto es precisamente lo que queremos conseguir con este modelo de atención que vamos a poner en marcha en Adinberri. Será un camino largo de recorrer, pero desde luego el camino ya está marcado. Y por último señalar que todo lo que trabajemos en Adinberri será susceptible de ser trasladado y será modelo a seguir en el resto de residencias y de centros de día, apartamentos tutelados y demás, del territorio. Raquel. Bai, bueno, ba, nere aldetik pixka bat, bueno, zertan gabiltzan, ez, fundaziotik. Bueno, lehen aipatu du, Markelek aipatu duen bezala, bueno, eraikuntza horietako bat berrikuntza unitatea da hain zuzen ere, ez. Berrikuntza unitate hori fundaziotik kudeatuko dugu zuzenean, eta orain gabiltza, bueno, ba, eragileekin, ekosisteman dauden eragileekin kontrasteak egiten, benetan hor, izango ditugun aktiboak, baliabideak, espazioak, eta birdefinitzeko, ezta? Ondo zehazteko zer dan behar dutena gure eragileek bertan esperimentatu ahal izateko, ezta? Hori da helburu nagusiena. Azkenean, Adinberri estrategia aipatu den bezala, gure eginkizun nagusiena da esperimentazioa eta proiektu berritzaileak bultzatzea, ezta? Intzentibatzea. Eta horretarako balioko diogu berrikuntza unitatearen espazio horrek. Gainera hori egin behar dugu testuinguru ahalik eta errealenean eta pertsonekin. Beraz, Pertsona delako ere ardatza, ez da, gure proiektuaren eta estrategiaren ardatza. Beraz, nik uste dut oso ingurune egokia dela guzti hori burutu ahal izateko. Berrikuntza unitateak gainera txertatu behar ditu hiru elementu nagusienak. Alde batetik kapazitazioa eta formakuntza, beste batetik ikerketa eta berrikuntza, eta ondoren ere ekintzailetasuna. Ze ez dugu ahaztu behar, ondoren hau merkatura eraman behar dugula eta errealitate bihurtu behar dugula. Beraz, gauza bat da esperimentatzea eta proiektu pilotoak bertan lantzea, baina gero hau errealitatera eraman behar dugu. Eta Maitek ondo esan duen bezala, asmoa hori da, bertan abiapuntu izatea, baina gero Gipuzkoa osoan zehar hedatu ahal izatea, ezta? Beraz, bueno, lehengo 2018ko deialdiari dagokionez, bertan aurkeztu ziren proiektuen jarraipena egiten ari gara 2019 honetan, eta badira hainbat proiektu, abiapuntu bezala, hain zuzen ere gure erreferentzi zentroan izatea nahi izango genukenak, ezta? Eredu bezala berritzaileak izan daitezkeenak eta bertan, eredu edo adibide bezala, ikus daitezkenak, gero hori hedatu ahal izateko. Horretaz gain, 2019ko deialdian ari gara baita ere lanean, proiektu berritzaile gehiago izan ditzagun eta esan duen bezala, esperimentatu ahal izan dezagun, berrikuntza unitatean, ez? Bestalde, gobernantza ereduan ere, aurrera pausuak ematen ari gara, eragileekin, alde batetik, elkarrizketa sakoneko elkarrizketetan, jarraitzen ari gara, ja 50 eragileekin egon gara, 300 eta piko eragile dira gure ekosistema osatzen dutenak, beraz, poliki goaz, pixkanaka, baina oso, garrantzizko elkarrizketa direla uste dugu. Bertan, galdetzen dieguna da, zer, ekarpen egin diezaioketen adinberri estrategiari hiru arloetan, formakuntza arloan, berrikuntza arloan eta produktu eta zerbitzuen arloan, baina baita ere ze behar dituzten eta ze jaso nahiko luketen adinberri estrategiatik, ez? Azkenen, oreka bat mantendu behar dugulako ekarpenei dagokionean eta baita ere jaso nahi dugun horretan, ez? Estrategia honek, luzaroan iraun dezan. Beraz, hortan jarraitzen dugu. Eta beste alde batetik, garapen agentzia guretzako elementu importantea dira, estrategiaren despliege osorako, Gipuzkoan zehar emango den despliege osorako, eta beraiekin lanean gaude, bailaraka, eskualdeka, momentuz 6 garapen agentziekin aritu gara, eta eskualdeka beraien ekosistema horretan parte hartzen duten, zahartzean, lanean dauden, eragileekin parte hartzen, formakuntza sesioa deitzen ari gara, azkenen helburua da danok hizkuntza berdin bat, edo, hizkuntza berdin bat, jorratu dezagun, jakinez zer dan partizipazioa, zer dan kolaborazioa edo kooperazioa, eta balore berdinak ere, konpartitu ditzagun, ez? Konfidantza adibidez, konfidantza, bakoitzaren ezagutza mahai gainean jartzea hasieratik, ez da, guzti hori konpartitu ahal izateko eta kooperazio hori gero hobeto burutu ahal izateko, iruditzen zaigu ezinbestekoa dela, formakuntza saio hauetan ere parte hartzea. Eta hortan gaude. Igual, erderaz laburpentxo bat bai, itxaron Gelditzen ari naiz, barkatu. No, pues decía que, bai, bueno, en cuanto a la unidad de innovación, este edificio sí lo vamos a gestionar directamente desde la fundación y estamos en un proceso de redefinir. Teníamos teóricamente definidos una serie de espacios y de activos y estamos en este momento en un proceso de redefinición con los agentes, viendo si para saber realmente cuáles son las necesidades que tienen en torno a esos living labs y a esos espacios de experimentación que necesitan, porque el propio ecosistema ya tiene también, muchos agentes ya disponen de espacios para la experimentación. Entonces, intenta ser algo complementario, no vamos a duplicar espacios que ya existen, ¿no? Por tanto, estamos en esa fase de redefinición. Por otro lado, decíamos que esta unidad de innovación tiene que servir para, como decimos, para experimentar, para promover proyectos piloto Y en un texto, en un contexto real, ¿no? Lo más real posible. Por eso tenemos también la residencia, tenemos los pisos tutelados y la propia ciudad de Pasaia, diría yo, porque yo creo que este centro pretende ser abierto a la ciudadanía de Pasaia. Decíamos que va a tener un auditorio, va a tener una cafetería, la plaza mismo, que sea un lugar de encuentro, ¿no?, para los ciudadanos de Pasaia y sea algo abierto y de cercanía, ¿no?, para la ciudadanía. Entonces, bueno, esta unidad de innovación tiene que contemplar tres elementos fundamentales que son los tres ejes de la estrategia, que es la formación y la capacitación, la innovación y la investigación, y luego ya lo que es el emprendimiento, ¿no? El llevar a mercado los proyectos, la mayor parte de los proyectos, o el mayor número de proyectos posible, porque al final no queremos proyectos que se queden en los cajones, queremos proyectos que salgan al mercado, que sean reales, y por tanto yo creo que es un contexto, pues, inmejorable para poder ver si eso es así o no, y luego poder trasladarlo a todo el territorio de Guipúzcoa, que es lo que pretende la estrategia, ¿no? Decía también que, bueno, y luego, pues, todo el conocimiento que surge de esa experimentación, ¿no?, de esos proyectos. Es importante el compartir ese conocimiento. Al final eso nos enriquece a todos como agentes que participamos en la estrategia, lo que aportamos, pero luego también lo que recibimos. Yo siempre digo que cuanto más se desarrollen los propios agentes, más se va a poder desarrollar la estrategia, ¿no? Entonces, bueno, estamos haciendo el seguimiento de los proyectos que fueron beneficiarios en el 2018 por la convocatoria de ayudas del 2018, y vemos que algunos de ellos, además, pues probablemente puedan ser punto de partida, tengan su punto de partida en el centro de referencia, que va a ser, bueno, pues ya coger un proyecto real y llevarlo a cabo allí, ¿no?, para poder luego ver si funciona o no, y si es así, pues poder trasladarlo al resto. Estamos trabajando en la nueva convocatoria del 2019, que esperemos, bueno, se publique en junio, y de ahí también veremos cómo se promueven otro tipo de proyectos. Y luego decía ya, resumidamente, que estamos trabajando en el modelo de gobernanza, en el modelo de gobernanza colaborativo y participativo. Estamos trabajando con agentes de manera individualizada a través de entrevistas de balanza de valor, donde la idea es, bueno, pues que nos digan primero, qué pueden aportar cada uno de estos agentes en los tres itinerarios de capacitación, innovación y producto y servicio, pero también qué es lo que les gustaría recibir de la estrategia, ¿no? Porque entendemos que esto, para que sea a largo plazo, tiene que ser un win-win y un ganar-ganar para todos. Y por otra parte, estamos trabajando con las agencias de desarrollo comarcal. Hemos hecho ya 6 sesiones formativas en 6 agencias comarcales y la idea aquí es, bueno, pues primero una excusa también para empezar a encontrarnos entre los agentes que están interviniendo en lo que es el envejecimiento por cada una de las comarcas y hablar todos el mismo idioma, que hablemos el mismo lenguaje en cuanto a qué es participación, colaboración o cooperación. Y también compartamos los valores de esa cooperación, como puede ser la confianza, ¿no? Bueno, y esto es un poco resumidamente lo que estamos haciendo. Oso ondo, galderarik baldin badaukozue? Perdón, sí, perdón. Dentro de los... Bueno. Dentro de los proyectos que se recibieron ayudas en 2018, ¿puedes comentar qué tipos de proyectos son, un poco para que nos hagamos idea de lo que puede ir ahí? Sí, ahí, bueno, eso es, hay proyectos que van más dirigidos a modelos de atención, otros son herramientas de identificación y de diagnóstico, por ejemplo, la fragilidad, es uno además de los temas importantes, ¿no? La prevención, pues intentar retardar lo más posible el tiempo o la edad a la dependencia, ¿no? Entonces, digamos que es la etapa anterior a la dependencia y cuanto más retardemos esa etapa, pues mejor. Entonces, muchos de ellos van dirigidos a la prevención, a la fragilidad en concreto. Hay herramientas primero de diagnóstico, de cuántas personas tenemos en Guipúzcoa que están en esa situación, cuáles son las necesidades reales que tienen esas personas y cómo abordar sería ya como el paso siguiente, ¿no? ¿Qué modelos de atención integral podemos ir definiendo para lo que decimos, para poder retardar lo mayor posible esa etapa? Otro proyecto, por ejemplo, es uno donde Bueno, también está dirigido a la prevención y a la población de las personas que están en situación de fragilidad, pero en cuanto a la validación funcional, se llama, la valoración funcional y el apoyo que pueden tener esas personas. Pero la valoración no solamente la funcional de manera física, sino también cognitiva y también social. Por tanto, es un proyecto además muy completo donde se incluyen los servicios sociales de Pasaia, se incluye el servicio de salud, Osakidetza, se incluye también la formación y se incluye empresas del tercer sector. Por eso es un proyecto, yo creo que muy interesante, que es uno de los que estamos intentando que sea abordable dentro del centro de referencia. Y luego, pues, proyectos donde existe la tecnología. Al final, lo que 15 proiektu daude, bai. La tecnología vemos que es fundamental a día de hoy, pues, para poder avanzar, ¿no?, mucho más en lo que es la atención en el cuidado del hogar, en las residencias también. Tenemos otro ejemplo que es el Resivoz, que al final bueno, es una aplicación donde las auxiliares, en lugar de anotar su parte de trabajo diario, bien en un ordenador o bien a mano, pues, lo traduce oralmente y eso facilita, agiliza mucho más pues, la labor esa, digamos, de administrativa y por tanto pueden tener una mayor dedicación a lo que es la atención directa, que es realmente lo que nos interesa, ¿no? Bai, esan duzue Pasaiako zentrua erreferente izango dela, laborategi bat ere bai. Ez dakit gainerako erresidentziak Gipuzkoakoek, ja azaldu dizueten irekita daudela horko ikasgaiak bere egiteko. Bai, nik esango nuke, bueno, egiten ari gean elkarrizketa, sakoneko elkarrizketa hauetan eta bestelakoetan ere, beste ekintzetan ere, trasladatu digute ikusmin handia, interes handia, eta gainera beharra ere. Osea, nik esango nuke jendea pixka bat zai zegoela holako estrategi bat egon zedin, azken aglutinatzailea eta integratzailea izan zedin. Ze proiektu asko daude, ekosistema oso, nik esango nuke oso bizia dela, oso aktiboa daukagula, zorionez, eta hori aprobetxatu egin behar dugu, baina aldi berean ere efizienteak izan behar dugu, eta egiten ari gean lan guzti hori elkar ezagutzera eman, eta azkenen, erronka estrategikoei, denon artean aurre hobeto eginez, ez banaka, individualki baizik eta era aglutinatzaile batean, esango nuke. Oso ondo. Beste galderarik badaukazue? Ez da propio adin berrirekin lotua, baina zaharretxeetako langileak greban daude berriro, greba hasi zuten berriro ere, diputazioari dei zuzena eginaz eta diputazioa interpelatuz, ez dakit zerbait esateko baduzuen. Bueno, dakiguna da eta denekin hitz egin dugu, maiatzaren 3an dagola deituta negoziazio mahaia, proposamen bat dagola hor mahai gainean, eta horren zain gaude. Bueno. Sí, no, le comentaba que, bueno, pues hemos tenido contactos, nuestra predisposición para hacer un llamamiento tanto a las patronales como a los sindicatos para que lleguen a un acuerdo en el ámbito del convenio de residencias, y lo que conocemos es que el día 3 de mayo está convocada la próxima mesa de negociación y que ahí hay una propuesta que están trabajando los unos y los otros y estamos expectantes, bueno, pues a la espera de un pronto acuerdo. Bai, barkatu, Hala ere badakizu ELA ez dela joango bilera horretara eta ELArik gabe ez litzatekeela egongo akordiorik, ez dakit. Bueno, hori ez da gure ardura, guk ezin dugu horri buruz ezer esan. Osea, guk dakiguna da, negoziazio mahaia deituta dagola, eta bueno, hor batzuk lanian daudela, beste zerbait ezin dizut esan. Y sobre las acusaciones de ELA, que dice que es la Diputación la que mantiene bloqueada. Yo creo que a nosotros no nos corresponde señalar nada al respecto. Lo que sí tenemos que decir es que conocemos que hay un acuerdo o una propuesta encima de la mesa de negociación y que es ahí donde tienen que alcanzar el acuerdo. En todo caso, Esas preguntas yo creo que se debieran de dirigir a quienes tienen competencia, ¿no? Que en este caso son las respectivas patronales. Desde luego el interés de esta Diputación es que se acabe cuanto antes con esta situación de conflicto, que se llegue cuanto antes a un acuerdo de eficacia general para dar estabilidad al sector, la estabilidad que necesita para que podamos desarrollar todos los proyectos que tenemos pendiente y para que podamos hacer frente con mayores mecanismos al reto del envejecimiento de la población que creo que nos preocupa a todas. Azkeneko esaldi hori euskaraz ere mesedez. Bai, batez ere gure interesa dago hitzarmen probintzial bat egotearen alde garela, eta hori hitzarmen probintzial horrek emango digula, estabilidadea sektorean, guk aurrera eraman behar dugun proiektu guztiak aurrera eramateko. Eta azken finean, erronka nagusiena dela gizartearen zahartzea eta erronka horri aurre egiteko denen lana behar degula eta hortan gaude. Ondo. Se va a pagar, los sindicatos han pedido que no se pague a las empresas porque no dan el servicio completo. ¿Se va a tomar alguna medida o? Al respecto, nosotros lo que estamos analizando es los costes que está teniendo la huelga. Lo primero que hay que hacer es conocer y a partir de que conozcamos, ya decidiremos, pero desde luego lo primero es analizar. Los últimos datos que tenemos de la inspección es que de 121 centros, residencias y centros de día llamados a la huelga, se ha seguido en 21, con lo cual, y bueno, de manera diferente. Entonces esto tiene también unas consecuencias económicas diferentes que hay que cuantificar y estamos haciendo la recabación de todos esos datos. Ez dakit beste galdera daukozuen. Bale, listo, eskerrik asko.